Eta ondo etorri Gorbea Zuzien Merrel 2023ko aurkezpen honetara. Aurten 10. edizioa da. Gorbea Zuzien Merrel Iaz Skyrunnen World Seriesetako finala izan zen. Sari bat moduan hartu genduen eta alan bizi izan genduen. Eta aurten be, bide beretik doa. Aurten hori voluntarioak onbenduten duguz, 10. urte hurren honetan. Hauren lana zeuzelan eskertuteko. Azken 3 urteak munduko konba barruen gauz, igez finala izin zen eta aurten da premier azkenengo proba, doble puntetan dagoen azkena final aurretik. Orduan, posik gauz, bide honetan, eta ilusio gaz aurrera egin. Gaur euri da bilbotatzen, bi herria hobetuten dagoen apurubet, eta ondo, egizan hori, zirkuitoko rankine oso justo dauz, aurretik dauzen korrekalariek eta liderrak eta etorri dire, orduen pentsan dugu hori, mai altuko karrera egongo da, interesante egongo da, eta hori, espektakula segurau. Mentire doazena karrerea ikusten, autobus zerbitzu aukingo daurie, bai Zianitik urten da eta Areatzatik urten da. Nik konbentatuko nontzen doanari, Zianuriko plazara espadator goizean, zuzenean Areatzan aparkauta autobuse hartu, harinego ingo dauela. Doako ezingo da, Pagomakurrera igon da, bajatu biliko dire 8 autobus. Orduen, zerbitzu jarraia izango da. Mendire dazenak, korrikalariek animau, gero Arrabako aterpean be, animaute gero urbildu algo dire pantaila bat ipiniko dugu kanpoan ikusi gure daunak ikusi aliziteko. Eta Zianire datozenak, lasterketa bertan, urterea edo amaire ikusteaz aparte, pantailan aukingo dire segiduteko karrerea, jateko postu egongo dire, musika zuzenean arrastin eta gauean, domekan umean karrerea, zapatuen karreran zehar puzgarriek umeantzat, uste dugu hori, ez? Dauela, danontzak moduko menu bet, orduen, ez da batxekirik ez etorteko.